Gaur Donesten hasiko dugu, pues, beti bezala, erratu duten bezala, izan zaitez nire bidelagun eta etorri etapa berri honetan zehar aber zer ikusten dugun eta disfrutatzeko gai garen. Bueno, Aritz, lehenbiziko gauza eskerrik asko hemen nerekin elkartzeagatikan, ikusten duzunagatik bizikleta gainin nago, hemen bide berdetik ari naiz etapak egiten, eta gaurkoan tokatzen zaitena da Doneztebetikan Elizondorako etapa egitea, zurekin elkartu naiz, nor zara edo zer duzu hemen Doneztebekin lotura, erraziazu pixko bat aber. Bueno, ni berez herrikoa naiz, nere familia, nere ama ere Doneztebekoa da, eta gero ja aiton amonak ere badauzkat, bueno, aitona berez hemengoa zen, amona baztandarra. Baina ni bizi guztia hemen bizi izan naiz, hemen ikasi dut, oraintxe Iruñean nago bizitzen, baina jarraitzen dut hemen lanean. Gero bestalde herriko zinegotzia naiz, mira, bale. turismo zinegotzia. Eta bueno, ba, justo bizikletarekin ere zerikusia dexente dauka hori da, herriak, solastuko bai. dugu, ez, pixko bat antzinago turismoarekin lotura, nik erraten dizut, pues, bide berdea ari naiz egiten, ez? Bai. Edo beti erran da trenbidea ere bai, suposatzen dut zuk ere bai txikitan igual erran izan duzula. Bai. Sunbillak izan zen, Behobiatik etorritako, bueno, hasitako bide bat egin dut, eta egia da konturatu naiz ez Bera eta ez Lesaka igantzikin ez duela lotura zuzena izan bide berdeak, baino bai Sunbillakin izan duela, lehendabiziko lotura, herri erditik pasatzen dela, eta hemen Doneztebekin ere berdina gertatzen da. Hori ere bai, suposatu nahi dut Doneztebentzako ere, bueno, pues, onura, ez, edo bizikletako turismoa ere hurbiltzen dula, ez, herritarrentzako. Bai, batez ere jendea ikusten duela asko. Herritik pasatzen dela jendea bizikletarekin, pues, zu bezala, urtean zehar beti asteburutan, beti badago jendea bizikletarekin, ba, igual ostatu batean gelditu direla zerbait hartzera, pintxoren bat, edo bazkaltzera, edo pues, asko egiten dute, pues, asteburuko plana, bide berdeko tramo batzuk egin edo osoa, eta gero hemen igual gelditu bazkaltzera, edo gero atsalde pasa, edo familiako beste batzuekin elkartu, eta gero ja furgonetarekin, pues, Hori da. bueltatzea beraien Hori da, bueltatu behar gara pixko bat, zuk erran duzu hemengoa zarela. Bai. Badugu aukera hemen, ez, bide berdean bizikletan ibiltzeko, mendiz inguratua gaude, suposatu nahi dut ere bai, bizikletarekin lotura edo, aber, zerbait ere Doneztebek, izango dun, hori solastuko du antzina, baino goazen zu ze lotura duzu bizikletakin, edo izan duzu txiki txikitatik suposatzen dut ibili izan zarela, baino segitzen duzu, praktikatzen duzu edo zerbait ere? Gaur egun erran beharra dut ez dutela bizikletan asko ibiltzen, baina bai, txikitan hemen denak ibiltzen zinen bizikletan, eroak bezala. Pues justo parke honetik Gizakardi dela, eta hemendik jarraitzen genuen bide berdetik, eta claro, hor ez dago inolako autorik, gure gurasoak ez zuten inolako kezkarik, ea nora joango ginen, zer egingo genuen, pues oso normala zen bizikleta hartu eta Sunbillara joan, edo bideko edozein lekutan, bueno, edozein trastada egitea edo. Eta, bestaldera ere bai, Legasa aldera badaukagu beste bide berde bat, bide berdearen beste tramo bat, dena errekaren ondoan ere bai. Kotxeekin ez duzu inolako arazorik ere ez, oso erraza da joatea, Hori da orduan orain egingo dutena. Bai, horregatik ohikoa da, pues, Legasako batzuk Donesteko batzuekin ibiltzea, Donestekoak Sunbillakoekin ere bai, igual pixko gutxiago, baina bueno, hor beti ibili gara denak elkar nahasiak, bai. Doneztebek, errango zenuke ze lotura, bueno, bide berdeaz aparte eta bizikletakin ibiltzen diela, eta erran duzula, pues, gero herrira sartzen diela, eta ez, igual herrian ere kontsumitzen dutela, eta hor gelditzen dela, baina aparte, Doneztebek badu lotura, bertzelako lotura bizikletakin, ez dakit, ekitaldirik edo antolatzen duzue bizikletana, edo ez dakit, zerbitzua badaude hemen bizikletarekin zerikusia duten zerbitzurik edo bada? Bai, ekitaldiak berez ez ditugu gehiegi, hori, ondoko haranetan badakit bat gehiago egiten dela, aurten saiatzen ari gara etapa hola pixko potente bat ekartzea honara. Ez dakit lortuko dugun, baina bueno. Gero bestalde bai daukaguna da, bizikletak alokatzeko zerbitzu bat. Ah, bale. Badira enpresa bi nik dakidanez, bizikletak alokatu eta, baita ere BTT rutak Ah, bale. ematen dizkizutenak nola egin. Ah, beraz, ongi. Menditik eta badira. Enpresa pare bat, badakit hauetako bat behintzat, 16 ruta bazeukala Ah, mira. Paperetan erregistratua eta QR kodigoarekin edo besteaz, zera, navegadoreetan eta horrelakoak deskargatzen ahal dituzu GPS-etan GPS-etan, tramo horiek egiteko. Ah, mira, ze ongi. Gero bestalde ere bai, badaukagu beste enpresa bat ireki zuena, ez oker ez banago duela 2-3 urte, eta bizikleta salmentan ibiltzen da. Eta hau ere badakit, alokairu zerbitzuak, konpoketa zerbitzuak, eta pues, pixkat nahi dute bizikletaren afizio hori pixka sustatu herrian ere Mira, bai. ze ongi, ez? Bai. Erran dugu, Gipuzkoarekin muga egiten dugula guk, ez? Hemen eskualdean Bortziriak egiten duela Gipuzkoakin ere muga eta etortzen direla handikan, ez? Batez ere udan eguraldi ona egiten duenean, baliatzen dire bide berdeaz eta pues, aukera bat dutela ere bai, zerbait gertatu ezkero, pues, hemen dutela konpontzeko edo zer gauza egiteko, ez? Irantzu Pastorrekin egon ginen solasean, uraren bailaraken parte delako, Doneztebe ere bai suposatzen dut, ez, elkarte horren barrenean sartuta zaudetela. Ez dakit, zerbait ere aipatzeko hemen Doneztebek ere uraren bailarekin edo zer egiten duen, edo Bai, erran duzun bezala hori da, uraren bailara elkartzen digu, Bidasoa herri guztietatik horietatik pasatzen da, eta bide berdea azkenean denona da. Hori da. Eta nahi duguna da, ez da, pues, nahi dugu jendea etortzea bide berdetik Doneztebera, edo nahi dugu jendea etortzea bide berdetik Sunbillara, ez? Nahi dugu jendea bide berde osotik ibiltzea. Hori da. Orduan gu beti, ez gu Doneztebekoak, orokorrean daukagu filosofia bakotxa berea, ez? Herri bakotxa berea, eta ulertu beharra dugu azkenean denak elkarrekin goazela, eta baten onura bestearen onura dela. Eta, bueno, Irantzu eta imagino ere bai, Lesakakoekin, egon izan zarela. Orduan, denak hitz egiten duguna da, hobetu beharra dela bide berde hori, mantendu beharra dela. Hori da. Nahi dugu, nolabait ere promozionatu, jendea ikustea, pues, dela baliabide oso erakargarria, ez? Familiarekin pasatzeko, ez da ere ez, etapa oso zaila egin duzunez, pues, nahiko laua da, ez da? Orduan, claro, hemendik Behobiara joaten zara 40 kilometro direla, ia, ia Zelaia, Bai, orduan, jende askok, gustoko du hori egitea, eta, pues, hori da, elkartasuna denak nahi duguna, pues, jendea erakargarria izatea, herri guzti horietatik pasatzea. Erran duzu hitz klabe bat, bertze, ba, Irantzukin solasten eta alkateakin, Berako alkateakin, Aitorrekin ere izandako elkarrizketa batean ere, mantenimendua, ez? Edo mantentzea, hori uste dut denek erran duzutela eta uste dut baduzuela, eta nahi nun igual zure ahotsetik ere bai aditu, ez? Suposatzen dut zuk ere bai Nafarroako gobernuari ere bai deialdi bat edo holako toke bat, ez? Nahiko zenioketela eman, bertzeak hola erran diatelako pixkat laguntza bezala, ez? Azkenin hemen eskualde txiki bada, herri txikiak dire, eta ez da erresa, ez? Horrelako gauza bat mantentzea, ikusi dut ere bai, bidean zehar, tunel pila bat daude, trenbidean hemen, eta batzutan argia funtzionatzen du, baina bertze batzutan batez ere Berako zonaldean argiak hautsita daude. Hori ere pixkot mantentze horri ere kostotxoa da, dirua da, eta Nafarroako gobernuari ez, pixkot toke bat emateko, suposatzen dut ere bai, hor egongo zatela ez pelean. Bai, bueno, azkenean betikoa, ez, hemen iparraldean iduri du dagoela pixkat adorno bezala, ez? Orduan, diru laguntzak bai eskatzen ditugu, ez bakarrik Nafarroako gobernuari, Europatik ere bai eskatzen die diru laguntzak, baina, bueno, dena beti doa nolabaiteko kondizioarekin, egin beharra duzuen mota honetakoak edo horrelakoak, baina, bueno, hor saiatzen ari gara diru laguntzak lortzen, bai. Ba, alde batetik da, bide berdearen mantenimendua, errepideak, nolabaiteko, pues, itxierak, zuk erran duzun bezala tuneletan argiak, edo, seinaleak edo kartelak. Baina gero ere bestalde nahi ditugu sustatu, ba, adibidez, bizikletarekin joateko edo konpontzeko puntu batzuk, bizikleta elektrikoa baldin badaukazu karga egitea. Hori da, egia da. Orduan, ideia oso polita da, baina edozein gauza horietako egiteko, diru dexentea da ere, bai. Hori da. Bai. Bueno, erran duzu bizikleta elektrika horrekin ere etorri zait burura aukera gehiago ere ematen ahal dula, ez bakarrikan mendi bizikletakin edo bide berdea egiteko terrenoagatik, pues, komeni da mendi bizikletarekin egin, baino, pentsatzen nahi dut hemen ere bai justo badugula sarbidea orografiagatik ere bai, Leitzaldera joateko karretera bat dagola ere bai. Pentsatu nahi dut hemen ere karreterako bizikletakin Arat aldera ere egiteko modua dagola, ez? Hori ere bai badakizue, ez? Badago jendia horrelako ibilbideak egite dituztenak, ez? Ze aurkitu ahalko nuke nik hemendikan Leitzaldera joateko edo karreterakin egiteko adibidez? Bide oso polita, menditik, kurba askorekin, Bai, ez? eta pues, Justo kotxeekin da gertatzen dena pixkat arazoa, ez? Errepide estu horietan, egia da hemen ohitura asko daukagula jendearekin ibiltzea bizikletarekin, orduan jendea pues, beti kurbarekin mantxo ibiltzen da, edo uzten du leku dexente aurreratzeko, baina bueno, azkenean pues, pixkat arriskutsu igual ez den alda bizikleta bakar batentzat, baina bai, erran duzun bezala hori Leitza aldera, ba, kriston bidea da, afizioa badauka jendea ere tarte horiek egiteko, eta komunikatzeko beste forma bat da. Beti daukagu pues, 121 errepidean mugitzen dela jendia, eta pues, BTT eta mendia, pues ez, errepide bizikletarekin ere bai, hemen leku askotan ibiltzen da jendia, eta pues hori, afizioa ere badago Bai, pues igual aukera baldin badut ere bai, aldatuko dut igual ja pixkot, aspertu ez dut hamar aspertu, porque disfrutatzen ari naiz pila bat, gauza pila bat erakusten ari didazu ere bai, baina bueno, bertze aukera bat izaten ahal da, karreterako bizikletarekin bertzelako, ba, ez dakit, paisajea edo bertze asunto bat egiteko adibidez, ba, ez dakit zerbait ere aipatu nahiko baldin bazenun edo ahantzi zaizula edo aldarrikatu edo zerbait ere aipatu, ematen dizut hitza eta bueno, pues zuria da hitza. Bueno, aipatu bai nahiko nuke, bari, bide berdearen turismo funtzio hori aparte ere bai, azkenean guretzat beti, ez, erran dizut txikitatik beti hor ibiltzen ginen, baina gaur egun ere bai, adineko jendea paseatzeko, asteburuetan familiarekin igual buelta bat emateko, ba, da errekurtso oso oso erakargarria, eta jendeari gustatzen zaio asko. Hau, gu beti sentitu dugu dela gure herriaren parte bezala, ez? Azkenean gu Doneztebe gara, baina Malerrekako parte. Maldaerreka, errekaz josia gaude leku eta maldaz ere bai, ez? Eta maldaz ere bai. Eta orduan beti erreka guretzat oso garrantzitsua izan da. Ba, herri erditik pasatzen da. Eta beti bizia gu errekaren inguruan egin dugu. Orduan, guretzat eske ez dakit, berexia da, da seme bat bezalako, ez dakit, ez? Ba, maite dugu eta gustatzen zaigu hori ongi egotea, ibiltzen dean ere, pues, plazerra ematen digu eta azkenean da, pues, harro sentitzeko gauza bat, ez? Pues, hori nahi duguna da, pues, hori, gure seinale hori, pues, mantendu, hobetu eta lantzea, bai, bai. Pues, eskerrik asko Aritz, ni oraintxe bertan bizikleta gainen jarriko naiz, kaskoa ja aparatua dut gainean, orduan erran bezala, oraintxe hemen hasiko naiz gaurko etapa, Elizondora bidean, bai badakit Elizondoko tramoa hor, bueno, Oronozen edo bide berdea edo trenbidea hor bukatzen dela, ez? Badakit, proiektu bat edo badagola berreskuratzeko edo egiteko, hori badakizu zerbait ere hori zuei ere bai aietu zaizue, ez? Elizondorako bide berdea, luzatzea, hori ere. Helburua izango zen dena elkartzea. Azkenean, Elizondotik ere bai, posible izango balitz, hori ja zaila izango zen, baina, Frantziako Eurovelo beste bideetara, Behobia aldetik ere bai, ez dago elkartua, baina Bai, badagola sarbidetxo bat edo. Orduan aukera izango zenuke mundu ideal batean, bai, hemendik, pues ez dakit, Europako iparraldeetara joteko bizikletarekin eta inolako errepiderik ukitu gabe. Claro, diru asko hori da. horretarako, Bueno, bai. pues, erran bezala, eskerrik asko berriro nerekin hemen elkartzeagatik, esplikatzeagatik pixko bat ere Doneztebe ze lotura daukan honekin, eta nik hartuko dut ja bizikleta eta antzina segituko dut, eta, bueno, pues, errango dizut aber zer moduz, eta espero dut bai. dena ongi joatea, ez gertatzea deus ere bizikletakin, eta aber disfrutatzen duten, así que eskerrik asko. Zuri. Bueno, Aritzekin egon ta gero, martxan jarri naiz, Elizondora bidian, eta lehendabiziko parada Legasa izango da, suposatzen dut herria. Kamioi bat. Ba, ez dakit. Doneztebeko futbol zelaia hemen dago. Bide berdea pasatzen da Doneztebeko futbol zelaia ondotik. Agur. Hemen badago kartel bat. Legasa, kilometro bat 800. Así que bueno, pentsatu nahi dut ez dagoela inolako problemarik Legasara jotzeko. Bidasoa errekaren ondotik. Hemen bide guztien arrautu duten bezala, orain arte Behobiatik hasita ikusten da, ez? Erreka bazterretik pasatzen zarela eta nahiz eta eguraldi ona egin nahiko umela dela, ez? Eguzkia justo sartzen zaio eta ikusten da dena eguzki izpirikan ez zaiola sartzen ere. Fresko egiten du. Ba, polita da. Alde guztia dena hesi batekin, errekara ez pasatzeko, eta lurzorua nahiko ongi mantendua dago. Beti badago, bide berdetan jendia oinez ibiltzen, bizikletakin, eta polita da hori. Aupa, egun on. Zelai zelaia momentuz egia erran. Bunkerrak ere bai ikusi ditut, ikusi ditut bidetik bunker bastante. Hemen bertze bat. Kobazulo bat bezala ematen zuen zagoela hor. Hemen ere bira oraintxe bertan, ja zementozko bidea, así que ta kilometro bat 800eko distantzia Doneztebetik, igual baliteke ja Legasara hurbiltzen ari naizela. Oraindikan ez dut ikusi bertze kartelarik, baina hemen ja eraikin batzuk eta agertzen ari dire. Hala, bertze bi oinez ibiltzen. A ber, uzten diaten pasatzen. Kaixo, egunon. Aupa, eskerrik asko, Gero arte. Hala, hemen ere kartela, Legasa ezkerretara. Doneztebetik etorri naiz. Ongi. Hala. Primeran. Errexa, Hasierako zatitxo hau errexa izan da. Momentuz bertze bat. Txakurrakin paseatzen. Hala, pues, venga, gero arte. Agur. Eta ematen duenez ja, Legazora ailetu naiz. Orain Legasatik Oronoz bidea hartuko dut. Baztanetik pasatuz, Baztan ez, barkatu, Bertizeko Natur Parketik, eta gero, Elizondora ber, ez naizen galtzen eta ongi harrapatzen duten bidea. Hau da ja Legasa erdian. Ailetu naiz Legasara, ja. Herri polita da, bai. Hor agertu da 100 metroko kartela bide berdeana. Uste dut ja hurbiltzen ari naizela ja, mira, hemen dago bertze kartela, hemen gurutzatu behar dut ja karretera, eta sartuko naiz uste dut, Bertizko Natur Parkera. Stop. Ta venga, goazen. Ja gutxi gelditzen da, ja Elizondora ailetzeko. A ber, mira ze polita zubia hor. Bertiz, bide ona. Mira ze zubi polita hor. Ikusten duzu. Iepa! Apa. Bertiz, 600 metro. Irekitzen duzuen atia, itxita baldin badago, ireki, pasatu eta gero berriro itxi behar da. Horrela. Venga, ba guzti. Hemen badugu kartel bat. A ber, ikusten dugun Natur. Bide Berdeko Natur Parkea kartela. Venga, a ber. Mira, badugu jendia ere bai hemen. Leku guztietan harrapatzen dut nik jendia. Leku polita dire jendia pasitzeko eta. Aupa, iepa. Ze bide polita. Bertze malda bat. Mierda. Bueno. Oantxe ateri gara Donestebetik eta kriston eguraldia, eta bapatean, denbora gutxian, aldaketa eta euria hasi du. A ber, abudo ailetzen garen Elizondora. A ber, aburo ailetzen garen Elizondora. Eta ailetu naiz Oronozera. Oronozera ailetzen ari naiz. Hemen ja komerik. Ikusiko dugu. A ber. Orain nondik da? Ez dut intentzio, ez dakit nondik. Hemendik segitu beharko dut. Edo ez, edo bai, edo ez, edo bai. Edo bai. Galdu naiz, uste dut galdu naizela. A ber, barkatu. Aupa. Iepa, hemengoa zara? Bai, baztandarra. Baztandarra, aizu, bira, ari naiz egiten gaur guantxe bertan, Donestebetik etorri naiz, eta nire intentzioa da Elizondora joatea bizikletan, bide berdetikan, baina konturatu naiz bide berderik ez dagoela. Hemen ez duzu ja bide berderik, Ez dago ja bide berderikan hemen, ez? Hemen Hau da ja, zonalde hau erran diatena hasten dela ja karreterakoa, Karretera ez? joan behar duzu, bai. Bale. Bai. Eta orduan zer da, hemendikan antzina joan Bai, da? nahi baduzu ni hara nahi ez. Heldu zara nirekin? Bai, Ah, venga, hitz ongi. goazen. Eta orduan baztandarra zara zu. Bai, lekaroztarra. Zein da zure izena zein da? Miren. Miren. Ikusten dut bizikletan ibiltzen zarela edo bizikleta duzula hor nahiko bizikleta duzu hitz presente zuk ere zure egunerokotasunean? Bueno, ibiltzen naiz, bai, pixka bat ibiltzen naiz. Karreterakoa sartuko duzu mendian ere ibiltzen zara edo bakarrikan ibiltzen zara gehiago karreteran? Orain ja karreteran, bakarrik. Bai, baino ibili zara mendian. Bai, bai, mendikoakin ere zerbait ibili naiz, baina guti. Erran dizuten bezala, ni heldu naiz guantxe bertan Donestebetik. Bai. Bide berdea, ez? Trenbidea erraten dena, suposatzen dut zuk ere bai, nahiz eta lekarozkoa izan eta hemen ez izan, tren txikito eta hori dena, bai, ezaguna egiten zaizula, bai, ez? Bai, aitu izan dut. Nik ez dut zautu pertsonalki, baina bai, badakit trena hemendik pasatzen zela, Pasatzen eta zen. hor dugu tren geltokie, eta Hori da. Bai, bai. Gauza da, bide berdea Oronozen gelditzen dela, ez? Hoi da, Oronozen bai. bukatzen da. Aio. Garai bateko bide berdea ja desagertu da, bai, zenbait bide, zenbait zati etxiek daude, belaiak, bai, uste dut berreskuratu nahi dutela, Bai, ez, erran didatenagatikan ematen du, badagoela proiektua edo hori berreskuratzeko eta bide berdea luzatzeko behintzat Elizondoraino, ez? Hoi da, bai, intentzioa hoi da uste dut. Zuek ere gustora hartuko duzue hori ere, bai, Hombre, suposatzen bai, dut. polite Ze hemen da. bertzelaz karretera hona taldera etortzeko edo karreteraz ibili beharko zinateke. Bai, bai. Guk hemen, bueno, gero mendiz badaude pistak, baina badaude zatiek, ezin direna pasatu orai, eta, bueno, mendien dexente igo behar da, bai, leku batetik bertzera joateko. Hemen isilikan, porque Vale. Eta hemen orain, bidia zer da, hau berez, karretera nagusia, ez da hemendik pasatzen orain, baizik eta joaten da hor eskuinetikan, ez? Hoi da, bai, hemen variantea egin zuten, eta ba, hemen ez dagoelako trafikoik, bai, herrira heldu den jendia, baina bertzenaz kotxe gehienak kanpotik joaten dira. Binon, uste dut, variantera pasatu behar garela. Bai, variantera atra beharko gara, bueno, variantea, Zatitxo bat. Oronozko variantea eta gero, bai, Vale. hartu beharko dugu ja nazionala. Bale, bale, eta gero ze herri pasatu beharko nitu nik, Elizondora ailetzeko? Ba, hurrengo herria da Arraioz. Arraioz. Arraioztik, Iruritara igotzen zara, eta gero ja hortik Elizondora jausten zara. Ah, bale, bale, orduan, zer da, 15 minutoko, bueno, 20 minutoko Bai, bai. Ez, bale, bale, bale. Bai, bai, ez dago haunitz. Ez zaizu haunitz gelditzen. Bueno, eguna pixko eta aldrebes ateri da pixkoa, baina bueno. Bai, euria hasi du orain, Bukatuko eh? dugu gustora eta kontent, eta Hoi da. orduan baduzue Hemen inguruan Elizondo, bueno, Baztan bailara hontan, karreteraz ibiltzeko aukera ere bai, ez? Osea, portuak eta bakizue. Bai. Bueno, hemen karretera polite daude, trafiko handik ez dago, eta, bueno, Maldagoitik joan nahi baduzu, badire aukera pila bat. Adibidez? Bai. Ba, baduzu Artesiaga, Artesiaga, Iztegi, Otxondo, bueno, Badago, Ziga, Almandoz aldera. Badago aukera, ez, polita, bai. egiteko. Aukera gehienan Maldagoiti dire. Igual, pixko bat bizikleta honetaz aspertu edo deskansoa ematen baldin badiot, karreterako bizikleta hartuko dut, eta probatzera ahalko dut. Bueno, hemen badituzu bietako aukerak, eh? Mendiko ere aukera politek daude, bai. Bai. Pasa, pasa. Aspaldi ez dutela hartzen karreterako bizikleta, nik, eh? Bihar grabatu behar dut karreterako bizikletakin, Doneztebe, Orokieta. Aha, Saldiastik. Bai. Ikusko dut, a ber, nola deitzen den. Hor ere Maldagoiti duzu. Bai. Ingo dut tranpa furgonetakin. Hemen uste dut ja pasatuko garela, gurutzatuko dugu karretera, ezta? Hoi da, hemen atratzen gara nazionalera, hor badago bide gurutze, bueno, nahiko txarra. Bale. Eta hortik ja nazionala hartzen dugu, eta Arraioz herrien sartuz gero berriz ere uzten dugu. Bale. Orduan hor karreteran ingo duguna da, bata bertzin atzin joan, eta hor ez dugu molestatzen inor. Bai, badaezpada hobe. Eta... Aio, nahi baldin baduzu hor zu joan antzinin eta ni joango naiz zure arrueda. Hola badut esfortzu gutxiago egiteko. Aizia kenduko diazu eta ailetuko naiz abudo Elizondora. Ederki. Saiatuko naiz. Bai, inon ez eman kaina. Ez, ez. Helikoptero hori zergatik izango da, por si akaso, edo lineak goratzeko gotti? Hemen pentsatu zerbait pasatu zela, baina ez dakit, ez dakit. Ni Ze pintatzen duen. pentsatu dut edo por si akaso, edo goratzeko linea goratzeko gotti. Hau dago nahiko gaizki gurutze hau. Bueno, eta ni nire nola nahien, bete aurrekoak. Pasatu, bueno, ez dakit hau. Zu pasatu lehenbizko eta gero pasatuko nahi ni zure atzetik. Txuria eta gero nahi baldin baduzu. Eh? Hau eta gero. Venga. Bai, opa. Bai, egia erran arriskutsua da, eh? Bai, ez dago batere ongi hau. Bueno, tramo hau da Nahiko txarra. Justo karreteratikan pasatzen garen tramoa, erran bezala, pues, ulertzen dut hemengo biztanleriak, pues, nahi izatea ez holako trenbide bat, Elizondora sartzeko, zeren ikusten duzuen kotxe pila bat pasatzen die eta ez da batere erosoa ibiltzeko bizikletakin. Hortik daie trenbidea. Hortikan. Bai. Kasualidadez harrapatu digute obra batzuk hemen, así que gelditu gara. Helikopteroa aire kablea pasatzen? Ah! Bira, bira, helikoptero. Hori ere bai, grabatzen ahalko nuke, nik ere bai katxiz. Ez dakit ikusten duzuen, baino helikoptero batek argindarra tendido elektrikoa pasatzen ari da alde batetikan bertzera. Ba gutxi, libre utzi digute, así que venga, ba gutxi. Ale, aio. Venga, eskerrik asko, gero arte, agur. Mira helikoptero, ez dakit hor atzetikan ikusten duzuen helikopteroa. Erabaki dugu hemen linea fila indian joatia bat bertzean atzetik, eta erabaki ona izan da. Justo obratan daude eta trafikoa ere akumulatu da, así que iruditzen zait erabaki ona izan dugula. Baina aipatuko dugu kaosa. Hori da suertatu dena orain momentu honetan. Kotxeak esperun alde batetik eta bertzia. Oh, kasualidadea. Gaur dena Vaya, vaya kaos, eh? Justo egunik Dena tokatu zaigu, dena. Egunik hobena arrautu dut gaur Bai. etapa egiteko. Eta egia erran, merezi izan du ikusteko egitan, ez, hemen, baztandarrak, bueno, batez ere hemengoak Elizondon eta bizi izatelako eta hori, baino, jo, ez duzuela, edo denbora guztien erabili behar duzuela karretera hori, nahi izan ezkero, pues, Doneztebe aldera ez mugitzeko, ez? Bai. Orduan, jo, pues, mira, ikusi da, ze kaosa, ze kotxe pila. Hombre, hau ez da ohikoa ere, eh? Ja, ez da ohikoa, baino Tokatu zaigu. Ere Baina bai. bai, egia da. Ere bai konturatu naiz, gurutzatu ditugula ere bai txirrindulari bastante. Bai. Bai Oronozen, eta baita ere guain hemen karreteran Elizondora bidean. Bai. Bai, jende anitz ibiltzen da bizikletan hemen. Utziko dugu autobusari pasatzera. Orduan guain gaude Arraiozan, ez? Hoi da, Arraioz herritik pasatzen ari Arraioz gara. herritik, pixko lasaiago, eta guain Irurita aldera joango gara, eta kilometro gutxi barru, ja, gaurko etapa Elizondon egonen zara. bukatu da. Eta zuk, Miren, baduzu bizikletan ibiltzen zarela ikusten da, eta nabari da, kosta zaite zure atzetikan joatia jantxun, eh? Bueno. Nabari da, ibiltzen zarela, bizikletak ere bai diferentia da karreterako bizikleta Bai. batekin, karreteraz edo mendiko bizikletakin. Bai. Baino, bueno, ze lotura duzu zuk? Osea, txiki txikitatikan hasi zinen bizikletan ibiltzen edo noiz hasi zitzaizun afizio hori bizikletan ibiltzearena? Ez, ni, bueno, txikitan bizikletan ibiltzen nintzen, Beti denak bezala, ez? Bai, haur guztiek bezala pentsatzen dut. Eta gerora ere, banuen paseoko bizikleta horietako bat, edo mountain bike bat, zirrika fin batzukin. Bai. Eta harekin noizbehinka ibiltzen nintzen, baina, bueno, ez afizioa hola, duela 10 urte edo, erranen nuke. Ah, bira, eta zuzenean, bizikleta praktikatzen hasi zinen karreterakoa? Bueno, hartzen dut lehenago ibiltzen nintzen, hola, mendiko bizikleta batekin, zirrike finakin, eta horrekin ibiltzen nintzen berdin karreteratik zein menditik. Eta behin probatu nuen karreterako bizikleta bat, utzi zaten lehengusu batek, eta buah, flipatu nuen. Bai, ez? Bai, ikusi nuen ze arina, Arina, ze errex bai. ibiltzen zen. Pedala gutxi eman eta, bai, segida. Bai, kriston diferentzia. Ze lehenago igual joaten nintzen Zubietara, mendiko bizikletakin. Eta hura probatu nuenetik, hasi nintzen bigarren eskuko bat begiratzen. Bai. Eta hortik aurre arte, ja. Bata bertzean atzetik, bai. Eta badakigu, afizioa dela, baino parte hartu duzu, pues, holako bizikleta ekitalditan, bai mendikotan edo karreterakotan, hemen inguruan do hemendikan aparte, bidaiatu duzu bizikletan parte hartzeko ekitaldiren batian. Bueno, egin dut, hemen inguruen egin dut zikloturistan bat. Gero bai egin ditut bidaien bat egin dut Kanarietara, bizikletan han zenbait etapa egitera. Gero familiakin ere, familian lauak bizikletan ibiltzen garenez, Ah, bai. oporrak ere beti bizikletan egiten Ah, dugu. mira, pues claro. Egin dugu Transpirenaika, egin ditugu, bueno, mira. bai, plan desberdinak normalean bizikleta gainean. Mira. Bai. Erran duzu familian bizikleta praktikatzen duzuela. Zer, baduzu baten bat bizikletan zu baino gehiago ibiltzen dena edo zu baino afizio gehiago baduna? Ni baino gehiago ibiltzen dire hiruek, lau gara familian, eta Bai. hiruek ibiltzen dire ni baino dexente gehiago, bai. Bai. Bai, bueno, senarra kirolaria da. Bizikletan eta bertze hainbat kiroletan. Eta semia gaztetan bi seme tut. Bai. Eta semia gaztetan triatloia egiten zuten. Ah, mira, jo, Eta azkenean bizikletakin gelditu dire. Ah, bai, eta orain ze ibiltzen die, karreterako bizikletakin eta, bai. Bueno, konpetitu edo talde batin daude edo egiten te beraien kabuz parte hartu holako martxatan edo hola. Ez, daude Villavesen, Atarrabiako taldean daude, eta bai, zaharrena ja juvenila da, eta ja, bueno, ja horiek egiten dituzten entrenamientuak eta, bueno, serioak dire. Claro, claro. Eta gazteena aurten infantiletan ere bigarren, Horiek osea, berez, osea, ikasten ari dire oraindikan, baino konpaginatzen dute beraien kirola edo hori, entrenamientoa bizikleta, baino bai egia da, bizikleta beti erran dela bastante sakrifikatua dela, ez? Bai, bai, hala da. Konpetizio mailan bai. Bai, ez? Bai. Azkenean nik uste dut bertze kiroletan, ba, futbola egiten baduzu, gaztenak ere futbola egiten du eta ezberdina da. Claro. Taldean entrenatzen duzu, Bai. taldean aritzen zara, zu egunen batean bajoago baldin bazaude, ez da sobera nabari, eta bizikletan zara zu zurekin. Egia da taldean dela ere, taldeko lana badagola, baina azkenean zuk eman behar duzu dena. Hori da. Eta oso sakrifikatua da, bai entrenoetan, bai. Harrapatu nuen lehendabiziko etapa egin nuenean, Behobiatik Lesakara, harrapatu nuen berako txirrindulari bat, afizionatu mailan dagoena, Mikel Irigoyen, gaur egun Eibarko talde batean dago, eta aipatu genuen berdina, ez? Azkenean, pues, sakrifikatua dela, entrenamendu pila bat egin behar dela, Bai. zerbait ere egin nahi baldin baduzu edo honetaz bizi, ez? Baino, bueno, bai, gogorra. Bai. Eta bueno, honetaz bizi nahi izan gabe ere, azkenean karreretan hor egon nahi baduzu, karrerak akitu nahi badituzu, maila pixkat eman nahi baduzu, ba bai. Eta guain ari gara jetzen Iruritara. Iruritara. Hemen dugu maldatxo hau, eta Iruritako kaskora. Hori da. Ja gaude. Ja nekatutak. Hombre, luze egiten ari zara zu. Bai. Bueno, azken malda. Bueno, ba hemen. Espero dut Elizondora malda beti izatea. Bai, hoi da, orain iristen zara kaskora, herriko plazatik pasatzen zara, eta hortik beiti ja, malda beiti eta xuxen Elizondora. Agitz ongi. Nik hemen utziko zaitut, hemendik eskuin gaten naiz, ja. Vale. Artesia galdera nahi. Agitz ongi. Orduan hemen eskuin, goitzen duzu Artesiagako portua. Hori da, Vale, hemen pues, dizazi anitz miradore aldera, edo apuntatuko dut Hurrengorako. nire kuadernoan, eta ikusiko dut, a ber, gai izango naizen, pues, eskerrik asko, Miren. Bueno, zuri. Laguntzagatik eta Zorte on. A ber ikusten garen, bale? Ale, gero arte. Agur, gero arte. Bueno, Miren utzi dugu atzin, eta orain ja Lekaroztik Irurita utzi Lekaroz, eta baguzi Elizondora. Iepa, gero arte. Elizondora hortik, ez? Eskerrik asko. A ber, hemen kontuz eta kontuz bajatu beharko naiz bizikletatik. Iepa! Ah, bale. A ber. Ematen dunez, ari naiz ailetzen ja Elizondora. Iepa! Hala, aietu naiz. Xopa! Bueno, pues, ailetu naiz Elizondora. Gaurko etapa Donezteben hasi, gero Legasa, Legasatik Narbarte pasatu, Bertizko Natur Parkea egin dut. Gero Oronozen Mirenekin harrapatu naiz eta eskerrak Mireneri lagundu dit, guain ikusi duzuen tramoa egiten. Eta ja Elizondora ailetu naiz, así que hemen utziko dut eta bertze etapa batean ikusiko dugu elkar. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.